Proposamena egin ziatenean, ba, aukera polita edo, iruditu zitzaidan notizia bat ilustratu ahal izateak, ba, ez dalako eguneroko zakit, aukera bat edo ez. Prentxako albisteak ilustratzea eta bat bateko tasun horrek iruditzen zait hori jolas baten modukoa eta hori ba, interesatzen zait ez. Kamiseten kontua, da, jantzien kontua, eta kulturaren hortik badagoela zer egin, nortasunaren idei hori lantzen da jantziekin, eta, bueno, guziko dugu zer entratzen den, bat bateko hortasun horretatik. Ah, vale.